arrazoia eukitzeko beharra hiltzailea da. Zer esan nahi dut honekin? Zu ohartuko za, zure bizitzan, zure egunerokotasunin, kafi hartzen nahi zanin, edo bazkaltzen nahi zanin, edo lanin zaudenin, edo bilera bat zaudenin, edo beste gabe zu zure buruakin hitzeiten nahi zan aukera oitako batin, topatuko zuzue burua arrazoia eukin nagin. Eta arrazoia dakazula demostratu nagin. Normalki, emozionalki lotura estuak azun personakin gertatu diteke olako behar hau izan jeke familian, izan jeke lagun hartin, izan jeke lankidin hartin. Ez hautzen etzun personakin gertaiteke baita ere, baina ez da hain ohikoa, ez da kazuelako lotura emozionalik, horren ez da hain esanguratsua zutzat, edo normalki ez da izaten hain esanguratsua, ez dakit, zu kontu neukia izan berra, edo normalki, gerta diteke, denak egun ezberdinak, ez da problemikan. Ez batzutan, ez dakit, ala zaude, beste batzutan hili zaude. Bino, orokorrin, hau proposamena da norbeak bere barruan behitzeko. Hortako da proposamena. Barruan behitu eta elkarrizketa batin, normalki 3. dimentsioko elkarrizketak izaten dira, edo izan jeke baita ere 5. dimentsioi buruz hitzeiten naizala, mino 3. dimentsiotik. Alegia, oi hola da, oi ez da hola, hola berluke, holako kontu, holako epaiak eta holako kontu gatetzen dinen. Ohartu, proposamena da, gure, tipula geruza hoitan, lehenengo geruzan, egongo za agian, tono oso xuabin. Izan jake, lasai arraioa iza, konversazioa hasi da, eta konturatzen za, zure ondokuk, bere arrazoia, zure gainetik jarri nahi dula. Zu konturatzen baza, onartzen bazu hoi gertatzen nahi dela, ohartu zalako hoi gertatzen nahi dela, zure esku gelditzen da nola reakzionatu. Eta lasai bazaude, agian bestik ja utzingo du ekintza mota hoi zertikan, ez dulako ikusten, zure aldetikan bueltatzen jozula ez bere aldeko edo bere kontrako indarrik. Orduan, zako hutsa betetzen aitzea bezala, eta ez du asetzen, momentu hitan oso menti neoten da. Uan, alako batin, egun batin, izan jege, zure biorritmoa emozionalki pixka bajo dolako, pixka hortzabiltza, eta ondoku galako batin sumatzen juzu, ondoko bat sumatzen zu, ze hau hola da. Nik ez dut ala pentsatzen, honengatik, eta segun olako bazan esan zen ezak, ikerkuntza zientifikuk, ia itzitxusi bat atezait. Zer gauza delare, ala irakurri dut, ala esaten zuten gure arbasuk, hoi da, hemendik atetzen dena. Forma hortan atetzen da, minio, nondik abitu da energia hoi. Nondik abitu da, edo gutxio sentituna, edo mina hartu dut, edo zer gauza, minio oso energia, eskaxetik, esango dut, eskaxa, ez da, maitasunezkoa. Maitasunezkoa ez den energia batetik non zu indartzeko zein gozun. Pues aukeratakoa da, bestiri eurra, minio, naiz jakin behar du larrazoi. Minio, orduan, sakontze hortan, nolabait, azken adibide honetan, zu, pixkat emozionalki ikutua zaude, zanpatua sentituza, mina hartuzu, eta orduan bueltatu egin zu. Bueltatzen zu, forma argumentatu nahi bazu, bueltatzen nahi zabe. Oso edukatun, jokatu zen ezake, zakur nazkarrena, kerro, jokaera zakurra, jokaera hipokrita zanpatzalia, oso era edukatun, ez da kontua, kanpun ze forma hartzen duen, ze tono erabiltzen zuen, baizik eta ze energia atetzen den, eta nondik atera zuen energia, hoiz ikasiko zu somatzen, ikasiko tezu, ikasiko tezu, bakizu ja. Bueno, sakonago jonta zein da kontua, normalki ohartzen baza, zuk somatzen zunin zure burua arrazoia eukitzeko beharrakin, konturatuko za, utxune batzuk somatu juzula zure, utxune izan jege, ez zala zuk nahi bezain besteko maitasuna jasotzen nahi, agian zure kezkatako bat izan jekelako, eski agian ez dut mezi maitasun hau.
Akian batzutan, ulertzeko eran, gaizto xamarra, naz. Izan diak olako utxunen bat edo pizten zaizula eta hori nolabait, segun hortan etzu olako lanketa ikin nahi eta egun hortan nahi oso tapatu eta eurraman ondokuri. Izan diak, Perfekto, honea ikaste atorriga, Ez nazai epaitzen jokaera bat edo beste. Haina zena da, ohartu arazten, guk barruan txugun gure miseriak bestike bat justela, Disimulatu, ageriago, nahizuna, bino bestike izakiak di hemen esperimentatzen, hor zutorri doldi maza honea, arrazoia eukitzeko beharran ondoriu bizitzea zure ondokuare bai, Agian ez bilen momentu berin, agian ez bilen intensia berakin, bino, onduan ere otia erabakizute, orduan batek jotzeko ikasketa baldin badaka, beste jasotzeko daka, eta jasotzeunak azkenin beburua jotzen du, jasotzen nahi denin, Eta beburua jotzen du nortan, jotzen nahi denai konturatu arazen jo, honen jasotzeko zai gaitasuna eken, nik, pixkat, da elkarren artin gertatzen den esperientzi bat. Uan, zein da proposamena? Zure ondokuk, arrazoia eukitzeko beharra dula konturatzen zanin, zuk zurekiko dakazun kupidabea euki ondokoarekiko, eta ulertu, agian egun hortan ikutxoa do. Zu ez altza izaki maitagarri bat. Batzutan asmatuko zu, beste batzutan ez. Erne hon eta aukera bikaina norbait etortzen mazaizuela, edo etortzen zaizunin ez, eurra mateko asmuak inbezela, hau bola da, ez da gize, kupida pixkat euki, kupida pixkat, izajoa. Aldu nahi nahi da. Hirugarren dimensioan izan jeke zure jefia, izan jeke zure bikotia, izan jeke zure naizuna. Ez du importa. Izaki horren barruan energia bat do, esperientzi bat euki nahin dabil, eta zuri esker euki dezake esperientzi desatsegin bat, esperientzi ulerkor bat, esperientzi maitasunezko esperientzia edo ez. Eta hoi gertatzen nahi den bitartin erne onola dauden zure indarrak. Inteligentzia zatope baldin mazabiltza konturatu ingoza. Hau guerrero dator. Ekintza zure eskudo. Proposamena da. Nola, por interés tekiro Andres esaten denoi. Zu zen nahizu. Zen nahiozu. Momentu hortan. Eurraman. Gutxinin kontziente izan eta eurraman kontzienteki. Zen nahiozu zure energia alden ekilibratuna don ikusi eta hortan saiatu eta orduan bestiri etorri den forma hoi eskertuaz zuk horrei esker zure ekilibrioa bilatu eta zaindu eta bizitzara lasai ekilibriu neaman. Lasai izan jake ekintza fisiko pila bat inta, ez da zai hortaz. Hainaz, itxasua lasaidonin harriaka ero egiten dira, Itxasua lasaidonin, zu jarri ondoan, ia zaiten duen. Barruan ze korriente da biltza, ez dakit, ez da, lasaitasuna ez da motela, Ez. Azkar dihun bat, oso lasai ondileke barruan, Eta motel dihun bat oso muitxua egon dileke barruan. Ni bota dut. Ala bizitzen zunin, zue bizitza zue erabakia da. Ala bizitzen ez zunin, zue bizitza zue erabakia da. Nik eskertzeutena nolabait da, nere inguru gertukuri esker, nere burua ikusi nezake arrazoia eukitzeko berrin. Batzutan momentun reakzionatuko dut eta ikasketa ja gertatuko da nolabait, errepasoa bezala izango litzake, eta horren bidez ondokuke ikasi dezakete, ne baute. Nere lana ez da haik ikastia, nere lana da nik ikastia. Bado lanaiko lan horrekin, Bai, bado.